Grabatzen ari garen unean gaueko 10 izateko 11 minutu falta diren honetan, gaur Urretxuko ederrena pilotalekuan Santa Luzi egunez, Eiguren bosgarrenak eta eskuzak, Zubizarreta eta Ugarte mendiaren aurka jokatu duten Binagako B serie txapelketako 3. jardunaldiko 4. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Eiguren eta eskuzarentzat izan da 22 eta 21 emaitzarekin, eta ez dugu esango pronostikoak bete dituztenik, izan ere nire iritziz behintzat norgehiagoka oso parekatua zen. Biak ala biak 3-3 norgehiagoka irabaztetik zeto zen, eta egia esan norgehiagoka esan bezala 22 eta 21 ezin estuagoa izan da, baina horrek ez du esan nahi norgehiagoka ona izan denik, ez baita inondik inora norgehiagoka ona izan. Errusiar mendi baten modukoa izan da norgehiagoka. Hasieran Eiguren eta eskuza hasi dira ongi, gero Zubizarreta eta Ugarte mendia, gero berriro ere goraka jarraituko bagenu Eiguren eta eskuza, oso goitiberako norgehiagoka izan da, eta azkenean hori esan dugu afera Eiguren eta eskuzaren alde erori dela, baina edozeinen alde erori ziteke. Norgehiagoka hasieran esaterako 7 eta 4 aurreratu dira Eiguren eta eskuza, eta hemen bigako egon dira. Alde batetik Arkaitz eskuzari asko kostatu zaio norgehiagokan sartzea, lehenengo pilota horrekin egia esan erabat deseroso ibili da, ezin jarriz pilota une oro gainera etortzen zitzaion 6-7 kuadroan, eta Gorka Ugarte mendiari beste horren beste pilota oso gainera etortzen zitzaion, eta apur bat ikusten zen jada aurrelarientzat ere etzela norgehiagoka erraza izango. Atzelarientzat jada ikusten zen, baina ikusten zen aurrelarientzat ere etzela bat ere norgehiagoka erraza izango. Kontua kontu gero, pixkanaka Gorka Ugarte mendia bazirudien norgehiagokan asentatzen ari zela, hau da, jada pilota zuzenago jotzen. Gainera, Gorka Ugarte mendiaren inguruan esan behar dena da, pilota oso zuzen jotzen duen pilotaria dela. Noski, oraindik ere 20 urte ditu, debutatu berria da, asko dauka ikasteko, baina atzetikan aurrera jotzen dituen pilotakadak ederki aprobetxatzen ditu, eta esango nuke, atzelarien artean gainera, hankaioko onenetakoa daukan pilotaria dela. Apur bat, ongi jartzen denean, Julen Martija bera ekartzen dit gogora, ez da, hain hankaioko ona, hain atzetik aurrerako postura hori oso ongi egiten du, badakin noiz joan atzetik aurrera pilotaren bila, baina kontua da, oraindik ere ez duela beti egiten, eta batzuetan pilotak ere jan egiten duela. Kontua kontu, gero 12. tantora aurretik iritsi dira Zubizarreta eta Ugarte mendia. Hemen Iraitz Zubizarreta jada pauso bat aurrera eman du, ikusi du bere atzelaria ere etzebilela bat ere eroso, eta horren ondorioz aurrera egin behar izan du Iraitzek beste pauso bat, eta tanto ederrak amaitu ditu efektoarekin. Ezker gantxoaren bitartez oso momentu honean dago Iraitz Zubizarreta, eta gaurkoan naiz eta hasiera horretan partida aldapan gora jarri, oso ongi atera du gero partida aurrera eraman eta bukaeraraino aukerekin iristeko, baina esan bezala gero amaieran ez da nahikoa izan. Eta hemen 12 eta 10 aurretik joan badira ere, gero berriz ere 18 eta 16 eta 17 eta 13 ere joan dira Eiguren eta eskuza. Hasi dira hemen berriz ere Gorka Ugarte mendiak erabat bera egin du, pilota asko galdu ditu alkizarrak partidaren fase honetan. Lehengoan Amorebi eta Etxanon Senar eta Morga Etxebarriaren aurka asko sufritu zuen, ia errebote ingurutik ibili behar izan zen lehenengo zatian eta bigarren zatiaren zati handi batean ere, baina orokorrean ostean asentatu zen, ez, norgehiagokan. Gaurkoan ordea pilotaka daun batzuk esan dugu eman dituela, baina orokorrean bera ere bere keinuetan eta ikusi besterik etzegoen, ez da, etzegoela eroso kantxan, etzela bat ere erosoari pilotan, eta hori nabaritu zaio alkizarrari gaurkoan. Hala eta guztiz ere, fase horretan eskuza, naiz eta pilota batzu galdu dituen, gehiago eman dio pilotari, jada pixkanaka hau ere asentatzen joan da norgehiagokan, ez da guztiz asentatu norgehiagoka osoan zehar, baina pixkanaka
pilotaka zuzenagoa jotzen, jada pilotara jartzen, pilotalekura egokitzen, izan ere Urretxuko Ederrena pilotalekua ez da bat ere pilotaleku erraza atzelarientzat, eta hori gaurkoan ikusi da, bi atzelari gazte nor baino nor gehiago, eta asko kostatu zaie pilotara jartzea, eta hor Eigurenek lan aipagarria egin du. Zubizarretarena esan dugu, orain Eigureni egokitu zaio, Eigurenek benetan oso ongi, batez ere defentsan, bikain aritu da ez, badauka doai hori, ez da, Zubizarretako oso ongi uzten zituen pilotak lehenengo botean eramaten zituen, eta gainera ez zion Zubizarretari itzultzen baizik eta pilotaka, eta hori gako garrantzitsuetako bat izan da, batez ere ikusi dutelako noski, Gorka Ugartemendia bera ere ez zegoela eroso, eta hortikan min handia egin dio Julen Eigurenek. Hala eta guztiz ere, Zubizarretak eta Ugartemendia jarraitu dute, hor ja bi atzelariak amaierarako, aurretik asko galdu galin badute amaierarako jada erabat lerre egin da zeuden, biak ala biak asko galdu dute, baina azkenean gehien galdu duena Gorka Ugartemendia izan da, eta horren ondorioz Eigurenek eta Eskuzak lidertzan jarraituko dute, Agirre eta Iztueta bikotearekin batera, eta aldiz Zubizarreta Ugartemendia bikotea 2 punturekin geratuko da. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan esan beharreko guztia, urrengoan gehiago izango duzue, gogoratu, Eigurenek eta Eskuzak 22, Zubizarretak eta Ugartemendiak 21, Urretxun. Urren arte!